esan dezakegu gobernantza eredu ia esan dezakegu printzipala dena, hori da etorkizuna eraikiz. Etorkizuna eraikizek daukazu jakingo duzu batzu behintzat, daukan helburu nagusia da urrengo urteetan, 10 urteetan gure foru diputazioak eta baita ere lurralde osoak egin behar dituen apustu nagusiak eta erronka nagusiak definitzea. Hori da helburu nagusia. Askotan esaten dugu guretzako galdera ez dela hemendik 20 urtera zer gertatuko den Gipuzkoan, baizik galdera nagusia dela hemendik 10 urtetara zer egin behar dugun Gipuzkoan. Zuek ide bat egiteko ze lau arlo nagusi jorratzen ditugun orain arte etorkizuna eraiki zen. Hor, lehenik eta behin garbi daukagu importantea dela adibidez gizon eta emakumeen arteko berdintasun politika batzuk eramatea ekonomiara eta enpresetara. Guk uste dugu hori erronka oso importantea dela. Importantea da baita ere langileek parte hartzea gerozta gehiago enpresetan. Importantea da euskal kulturaren ikuspeditik ikusentzunezko arloa jorratzea. Eta hor, kontenidu berriak sortzea, gure identitatetik eta gure hizkuntzatik. Eta laugarren arloa, martxan jarritzen ari garena da, zahartzaroaren eta osasunaren inguruan referentziazko zentru bat martxan jartzea. Eta nahi dugu jarri martxan, Pasaian.